etekimeno beste urte batzez eskerrak eman direktibai hemen egoteko aukera emateagatik, bai Palurita Itorri, urtez urte gurekin jarraitzeagatik eta legazpitik txakadaitetik igo diren berriei. Espero dugu denboraldi aurrekoa baino hobeagoa izatea, ondo hasia, eta espero dugu berdin jarraitzea. Eta bai animatzen zaituzte bai zuei eta herritarroi emakumezko futbola bai ikustea eta animatzea. Eta espero dugu bai osasuna guritzea eta irabaztea. Gero giro hona egotea, zaki goza importanteena da taldean giro hona egotea eta gero hortikan etortzen dira emaitzak eta bestelako. Gero lesio asuntoa, lesioak ere txarrak izaten dira eta gauza horiek ez aukitzea. Gero zorionak iazko denboraldiagatik bi ekipoi, eskerrik asko zuzendaritzari gugan Igor, Enrique Aurten eta Juan Danielan konfiantza hartzeagatik eta batez ere zuei gugan baita konfiantza izateagatik eta aguantatzeagatik batzutan. Bestalde, orain indartzen nahi da emakumezkoen futbola, kirola, baina herrian baita eskatu behar dugu jendeak animatzen den gure partido edo gure eta beste taldeko emakumezkoen partidok ikustea. Oso errezala hitz egitea emakumezkoen futbola, ze ondo, zenbat jendea da jolasten, baina argisa hau jende gutxi. Eta taldea ikaragarria egiten nahi da, eta berdintasun horretan behar dugu baita pausok ematea jendea. Herriko jendean pausok ematea. Es muy fácil. Eguardion guztioi eta lehenik eta behin eskerrik asko guztioi gaur antiora gerturatzeagatik eta nola ez eskerri beroenak Iban, Peter eta Jose Roman elizagunei Antioko txokonen ateak irekitzeagatik
gaur denboraldi berria estrenatzen dugu, eta, guretzako, urolarentzako denboraldi historikoa da, bai? Zergatik da historikoa, zergatik, inoiz baino urolako historian izan den talde kopuru eta lagun kopuru handiena parte hartuko duelako urolaren familian, bai? Eta gaur hemen zaudetenak, hoy los que estáis aquí en la antigua, sois solo la punta del iceberg de toda... Eta mila esker horietatik beste urte batetan bai ostatean eta bukatu bezala zuekin egun bakitzeko aukera emateagatik horregatik eskerrik asko. Iaz komentatu eta esan ez. Garola gure garaian lau urtetako lehialdia bukatzen zala eta etxatuta komentatu ezkutatuko ditzen jakela gaur horren zen den izatea eta azkenen bai gertan nahi zuekin eta horrek bai ematen indarra ez. Orain arte urolarekiko eta gizonekiko daukagun apustua eta indar hori berrezteko eta honekin batera bai urolak zer suposatzen duen honekin aurrera segitu izateko. Alde batetik, eskerrak ematea, urolak bai egindako lan martulagatik eta askotan komentatu izan duten bezala, esker hori esker zintzoa da, nik askotan eta behin esaten duten bezala daukagunez, ni urolako kit izan ezelako, gaztetik eta bertako kit, bertako urolaren kamiseta izan aukera paregabea izan ditelako, eta badakitelako zer suposatzen duen, presidenteak gutxina izan duen bezala, erantzukizun hori zer suposatzen duen, eta hori zer suposatzen duen, eta beratik, nire urolako kide, zaretu zaparte, izanagatik, badakit zer suposatzen duen gaur egunez, hemen denboraldi berriari, beste begirada batekin ikusteko, guzti horrek garberretan nola etortzen geran gaurkoan, eta hemendik aurrera emango ditugu pausoak nola dedikatuko ditugu ikustera. Muchas veces suele ser
eligiendo.